Martxoa badator eta mugimendua nabari da Euskal Herrian. Greba ziklo bete-betean sartzeko atarian baikaude. Martxoaren 3 eta martxoaren 17 gorriz markatuta ditugu gure egutegietan Euskal Herritarrok. Batetik, efemeride bat. 50 urte igaroko baitira, herri honek bere historian pairatu duen sarraski lazgarrienetako batetik. Hain zuzen, 1976ko martxoaren 3ko Gasteizko gertakarietatik. Bestetik, iraganean gelditzetik oso urrun, ordungo langile borrokak bizirik dirauela erakusten du hilaren 17ko deitu den greba orokorrak. Guzti hau eta askoz gehiago datozen minutuetan. Menderdia igaro da 1976ko martxoaren 3 hartatik. Menderdia igaro da Espainiar poliziak Gasteizko herritar zein langileen aurka eragindako sarraski hartatik, eta herri honek ez du ahaztu. Euskal Nazio Askapen mugimenduak memoria ariketa integral bat gauzatu eta berau transmititzeko apustu egin du. Esan bezala, memoria duen herria delako gurea. Haien eskubideen defentsan atera ziren Gasteizko langile eta herritarrak kalera duela 50 urte. Eta halaxe egingo dugu guk ere, oraingo honetan. Euskal langileriak borrokan dirau, eta 76ko aldarrikapen haiek bizirik diraute. Berriz entzungo da haien oihartzuna ozen, aurtengo martxoaren 17an Euskal Herriko kaleetan. Guzti honetaz, Euskal Nazio Askapen mugimenduak badu zer esan eta zer egin, eta horregatik gurekin bertako hainbat kide izango ditu gaurkoan mikrofonoetan. Buru-belarri baitabiltza lanean, azken hilabeteetan, egun borobil hauei begira. Lab sindikatuak urteak daramatza Euskal Herria osoan lan eta bizitza baldintza duinak borrokatzeko langile klasearentzat ezinbesteko tresna izaten, martxoaren 3 hartako langile borrokak bizirik jarraitzen du gaur egun oraindik Euskal Herrian, eta hau eguneratuta sindikalgintza eraldatzailean buru-belarri dihardute, atsedenik hartu gabe. Hain zuzen, Euskal Gehiengo sindikalak martxoaren 17ko deitu duen greba orokorreko deitzaileetako bat ere bada. Hori dela eta Iratxe Delgado daukagu gaur gurekin hemen, Lab sindikatuko kidea, ongi etorri Iratxe, zer moduz? Eskerrik asko. Ditugun erronka guzti hauekin, lanpetuta, baina gogotsu. Horrekin diogu. Bigarrenik, Ernai Gazte antolakundea 4.000 gazte baino gehiago mobilizatzetik datorrik ikasturte hasieran, txiki eta otegi militante independentistak gogora ekarri, une batez atzera begiratu, eta herri honekiko eta herri honen askatasunarekiko konpromesuan berreste batetik dator. Martxoko mugarri hauen bueltan, Ernaitik egiten duten irakurketa jasotzeko eta eskuartean dituzten proposamenak ezagutzeko Markel Rio ere badaukagu gaurkoan gure artean, ongi etorri zuri ere, Markel. Opa, eskerrik asko. Eta hirugarrenik, Ikama ikasle antolakundea ere ez da geldirik egon hezkuntza eremuan azken hilabeteetan, ikasturte hasieran Palestinar herriaren aldeko aldarrikapenekin kaleak hartu zenituzten, ondoren hilabeteetako lanketaren ostean milaka eta milaka ikasle hartu zituzten kaleak Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan hezkuntza euskaldun eta propioaren alde, eta oraingoan ikasleria abertzale hizpide ditugun mugarrietara begira lanean hasia daia da. Horren guztiaren inguruan hitz egiteko eta sakontzeko Laia Paola ere badaukagu gaurkoan gurekin Ikamako kidea, ongi etorri zure Laia. Eskerrik asko. Behin aurkezpenak eginda, heldu diezaiogun mamiari, horretarako etorri gara eta 3 izango duzu eta zer esan eta zer kontatu. Poliki hartuko diogu neurrian mikroari. 3 luzatuko dizuet lehenengo galdera hau, nolako martxoa datorrela aurre ikusten duzu? Nik uste dute martxo bat izaten dira jaten nahiko mugitua Euskal Herria, beti egon ohi delako bertan ikasle mobilizazioa, topaguna dugu hor behai buelta horretan, bi urteri behin korrika, orduan, martxoa beti izaten dela, herri hau martxan eta bizirik dagoenaren adierazle nahiko potente eta ikusgarri bat, eta uste dute aurtengoa ikuspegitik badela ere potenteagoa, horri gehitzen dizkigolako, bai martxoaren 3ko 50. urturrena, zein greba orokorra bera, orduan uste dut are ikusgarriago izango dela herri hau martxan eta dauden hainbat erronkei heltzeko lanean ari dela. Bai. Guk, kurtso hasieratik identifikatu izan dugu ikasleria aktibazio momentu baten egon dela, lehen aipautako mugarri desberdinengatik, eta ikusten dugu martxoa baita ere beste mugarri garrantzitsu bat gehiago dela, izan martxoan 3 eta 17 bai ulertzen ditugu euskal jendarteentzat
oso egun seinalatu eta garrantzitsuk, eta uste dugu, bueno, ikasle mugimendu ere bertan presente ongo dala, martxo potentea izango dala ikasle ontzate bai, eta hortan ibiliko gea eta ibiligea ja urte hasieratik. Bai, antzeko ikuspegia, azken finean, bueno, pilatu zaizkigu mugarri pilo bat hilabete bakarrean, eta bueno, erakusten du pizka bat, nolakoa den herri hau, zenbat borroka dituen piztuta, zenbat eremutan gauden antolatuta, eta bueno, seguramente ikusiko ditugu, ez? Mobilizazio garrantzitsuak, indartsuak, atzetik lan handia daukatenak, eta seguramente denok egongo gara orain lan eslepo, baina bueno, emankorra igual, esan dezakegu. Bai, izan ere, urte aurren borobila da aurtengoa, simbolikoa ere bai neurri batean, 5 hamarkada beteko baitira, greba orokorra zenura, goizean langile protestak egon ziren, arratsaldean asanblada zeukaten deituta Zaramagako San Francisco elizan, eta eliza betea zegoen, grebalariak borrokarako prest, eta bapatean gasa Espainiako poliziaren eskutik. Eta ondoren iesean ateratako langile horien artean 5 erail zituen Espainiako poliziak. Iratxe ez dira errazazteko gertakariak euskal gizarteak behintzat ez ditu berehalakoan ahaztu. Nola heltzen gara gaur egun martxoaren 3 honetara, Sarraskiarren 50. urte aurren honetara, zer aldarrikatzera aterako da LAB sindikatua Gasteizera, edo ze hausnarketa egiten dituzu horren inguruan behintzat? Guk esango genuke, heltzen garela 50. urte urren honetara, garaiko borroka hoiei, memoria eta lan askori esker, baina eutxita, ez? Testuinguruari begiratzen badiogu, zen testuinguru bat, non langile borroka borborka zegoen, lanzentro eta fabrika pilo bat grebetan zeuden, eta aldarrikapen nagusietako bat bazen, ez? Aberastasuna banatzea, soldatako betzea, eta baita ere, lan eskubideak, momentu horretan, ez, sindikatuak legeztatzeko testuinguru bat zen, eta horrekin batera ere, aldarrikapen politikoek borborka zegoen langile mugimendu horretan bazeukaten garrantzi handia, ez? Franco hilberritan garrantzi handia zeukaten, austura politikoaren aldeko aldarrikapenek, Euskal Herriaren autodeterminazioaren aldeko aldarrikapenek, eta ikusten dugu nola gaur egun ere borroka horren ariak nolabait ikusi ditzakegun, ez? Plano politikoan ikusten dugu frankismoaren ondar horretatik jaio zen 78ko erregimena nola krisian dagoen, ez? Eta aldiz badugun aukera maila batean potentziala nazio aitortzan aurrera urratsak emateko, eta langile borrokaren testu inguruan ere ikusten dugu nola lortu dugun Euskal Herrian osatzea klase borrokarako testu inguru propio bat, garaiko borroka hori eusten diona, sindikalismo indartsu batekin, eredugarria dena maila batean, mundu mailan, konprometitua dagoena bere herriarekin eta askapen sozial eta nazionalarekin. Eta gainera asmatu duena eraberritzen, feminismoaren olatu ezberdinetako ekarpenak txertatzen, ikuspegi antirrazista ere txertatzen ari gara, eta hein batean horrek ahalbidetu du borroka horiek bizirik heltzea gaur daño. Orduan, aldarrikatuko dugu ibilbide honen memoria eta borroka egitearen garrantzia, aldarrikapen horiek bizirik mantendu eta irabazteko martxoaren 3. Bai, ibilbidez hitz egin duzu, ari eroale historiko ez izan ere, memoriarik eta bat ere bada martxoaren 3 honetan egin nahi dena. Horri erantzunez hain zuzen duela hilabete batzuk, Ernaik egunkari formatuko bitarteko bat atera zuen Ekinez izenekoa, ez da Markel. Bertan, martxoaren 3ko Sarraskian emandako gertaerak jaso zenituzten. Zehazki zer oroitzen dugu martxoaren 3 hartatik eta zein da bitarteko horren helburua? Bai, martxoaren 3 esan hori da, bastante gustatzen esaldi bat, gure maiatza helena dela, eta nik uste bastante ondo laburtzen duela esaldi horrek zer egiten dugu martxoaren 3 eta guretzat zer esan nahi duen egun horrek. Azken fina, martxoaren 3 zer egiten baldin badugu bada alde batetik Euskal Langileria, Euskal Borroka Sindikalan eta oroar langile borrokaren giharra erakuzi eta horren apologia eta horren aldarrikapena egitea, eta baita ere
zehazki 76an hildako 5 langile horien memoria eta justizia aldarrikatzea. Eta bide horretan guk aurten gure aldetik eta gazte eremutik ekarpena egin nahi izan dugu. Bai kanpaina oso bate martxan jarriz, memoria eta borroka ditu izan dugu, nahi zuzen apur bat bi ideia horiek uste hartzeko asmo horrekin, horren isla izan nahi duena, eta baita ere konkretuan aipatutako ekinez egunkariaekin. Hor alde batetik egin duguna izan da kontestu osoaren argazkia erakutsi, argazkia osatu. Bai alde batetik, martxoan 3ko greba hartara, heltzen garelako greba sekuentzia oso baten baitan, 76an okeres baldin banago, 3. greba zen Gasteizen bertan deitutakoa hartakoa. Eta baita ere, kontestu zabalago orokorrago baten baitan badela trantsizioaren, frankismoaren amaiera eta 78ko erregimena izango zenaren hastapen testuinguru guzti horretan. Eta gainera, testuinguru hori oso modu konkretuan lurreratu edo bizi izan zen Euskal Herrian. Segolako bloke oso bat, operazio guzti horren aurrean, alternatiba oso bat planteatu zuena, ustura aldarrikatu zuena, eta Euskal Herrian bestelako jendarte bat eraikitzeko eta bestelako alternatiba politiko eta sozial oso bat gorpuzteko lanean ari zena. Orduan bitartekoaren bitartez, 76ko zen trantsizioko testuinguru guzti hori marraztu nahi izan dugu, eta baita ere, bitarteko baduelako beste alde batetik jasotzen da 76ko edo garaiko edo 50 urteko kontakizun konkretua, eta beste aldetik saiatu gara egiten irakurketa garaikidago bat edo esan genezake, zeinetan apur bat bai saiatu gara olako harimutur batzuk lotzen garaiko borroka horien eta gure gaurko erronken artean, eta bai marrazten gure ustez Ernairen ikuspegitik zeintzu diren herri honek momentuetan dituen erronkak, eta horien baitan eta horiei aurre egiteko gazte eremutik guk zein egin behar eta zein egiteko konkretu ditugun. Eta apur bat hori litzateke bai ekinez egunkaria berak islatzen duena, baina baita ere kanpaina guztiaren baitan lantzen ari garen hildoa edo planteamendua. Bai, eta gazte eremutik berala egiten du jauzi ikasle eremura ere, Laia. Zeintzuk dira ikasleek betetzen dituzten funtzioak martxoaren 3 honetan, eta zergatik da garrantzitsua memoria ariketa hau ikasgeletara, ikastetxetara eta unibertsitatetara ere nolabait eramatea? Hasteko uste dugu garrantzitsua dela belaunaldi berren eskutik eta gure kasun ikasle perspektiba batetik memoria ariketa hau itea. Badakigulako gure herrie eraiki duen eta honeaino ekarri duen gertakarik oroitzea, baloratzea eta hauen transmisioa itea ezinbestekoa dela, eta uste dugu hezkuntzak badaukela hortan funtzio bat. Gaina uste dugu Euskal hezkuntza sisteman berezkoa eta naturala izan beharko litzekeela memoria horren transmisioa, eta horregatik kritika txiki bat egiten dugu gaur egungo hezkuntza sistemak kontatzen dola gure herrin baitako historia interesatu bat, nun martxoak 3 bezalako mugar historikok testu liburutatik kanpo gelditzen dien, eta honek ekartzen duen gertakari hau bezalako mugarritatik ikaslerie urruntzea eta memoria kolektibo hortako mugak ezartzea. Horregatik, ikamak hutsune horien aurren mai gaineratu nahi du egoera hau eta hutsune horiek beak bai, eta uste dugu garrantzitsu edala jendarteen aurren eta baita ere ikaslerin aurren bai, mai gaineratzea zeatik dan garrantzitsue memoriarik eta hauekitea gure herrik aurrea indezan. Horrez gain, badakigu 1976ko testuinguru hortan ikaslerik paper garrantzitsu bat jokauzola greba ziklo horien baitan, eta gaur egun martxon planteatzen den greba ziklo haure logika horretan ulertzen dugu. Gaina, aipau nahiko genuke edo ez genuke ahaztu nahi ez da, erailtzien pertsonaietako bat ikaslea zala, eta horrek guri ikasle antolakunde ez zela ardura gehitu bat ematen digu, eta uste dugu horregatik garrantzitsu dela gu izatea gai hau ezigunetan sozializauko duenak. Horrez gain, ikusten da duela 50 urteko aldarrik eta burrukek gaurkotasun haundi daukiela, garaiko aldarrik eta burrukek bai jarraitzen duela gaur egun bizirik, eta horren isla dela martxoan 17ko greba orokorra, eta honek ekartzen du langile klasen aldarrik erdigunen jartzea eta lan bizi eta ikasbaldintza duinen alde burrukatzea eta aldarri hauek erdigunen
jartzea. Eta horretan haitu gea urtarrietik martxan jarri ditugun ikasle komiten bidez, bai unibertsitateetan eta baita ikastetxetan. Eta ondorioz, ikamak planteatzen duen ariketa honek uste deu baitare aukera ematen dola ikaslerie askapen prozesu batea batzeko eta baita hezkuntza sistema publiko eta komunitario eta euskaldun baten baitan lerratzeko. Eta horregatik uste du baita ere dela garrantzitsua efemeride hauek landu, oroitu eta gaur egungo testuinguruekin lotu eta borroka bezala planteatzen. Bai, 3 ikuspuntu ezberdinak dira, baina terminologia konkretu bat asko errepikatu da, oroimena, memoria, esango nuke iratzezuk horren inguruan zerbait badakizula, lehen eraipatu duzula betik ere horretan diharduzela urte luzez. Aurten ordea, martxoaren 3az gain, martxoaren 17 ere gorriz markatuko duzue agendetan. Zeintzuk dira martxoaren 3ko sarraskiaren eta aldiz martxoaren 17an lanbide arteko gutxieneko soldata propioa erabakitzearen alde ditutako greba baten arteko lotura horiek alde batetik eta nola ailegatu zarete greba hau deitzeko puntura, zein da greba horri esleitzen diozuen helburua? Bueno, alde batetik badago lotura bat behintzat testuinguruan. Biak dira testuinguruak non kapitala birmoldaketa fase batean dagoen, ez? 1976an kapitalismoaren ziklo neoliberalaren ataritan aurkitzen ginen testuinguru horretan, oraingoan kapitalismoaren krisian izkoitz testuinguru batean, baina bietan patronalak eta hauekin lerratzen diren regimen edo gobernuek planteatzen dutena da, irabaziak metatzen jarraitzeko behar duguna da langile klasearen bizkar, bere lan eta bizi baldintzen bizkar jarri, ez? Gure etekinak eta antzekotasuna dago ere, aurrean paratu nahi dugun erantzunean. Markelek aipatu du pizkat lehen, ez? 1976an lan zentro askotan ari ziren grebak deitzen, greba horietako funtsezko aldarrikapen bat bazen aberastasuna banatza eta soldatak igotza eta bereziki soldata basuenak igotza, hori bazelako justizia soziala aldarrikatzeko modu bat, bizitza duinak aldarrikatzeko modu bat, gaur egungo testuingurura ekarrita ere ikusten dugu nola soldatek erosa ahalmena galdu duten, kapitalak irabaziak metatzen jarraitzen duen bitartean, langile askok, Hego Euskal Herrian 5 langietik batek, 1500etik berako soldata kobratzen duen, eta beraz ez zuen nahikoa ganoraz bizitzeko, horren aurrean sektore pilo bat, enpresa pilo batetan ari dira borrokan soldatak aldarrikatzeko, ez soldata bakarrik, baina baita ere soldaten hobekuntza eta testu inguru horretan jaiotzen da ere martxoaren 17irako greba orokor deialdia izan ere, bai nahi dugu martxoaren 17ko greba orokorra izan dadin klase elkartasun ariketa sendo bat, ez? Eta presente edo ageriko geratzea herri honetan ez dugula onartzen langile askok, bereziki emakumeak, bereziki gure herrira etorri berriak diren pertsona migranteak eta bereziki gazteak herri honetan euren bizi proiektu aurrera eraman nahi duten pertsonak miseria asko soldatekin bizitza ez delako justua, beraz, komponente eraldatzai hori badauka. Eta azkenik azpimarratuko nuke ere, herri bezala eman nahi dugun erantzun bat ere badela, azken finean gaur egun dugun gutxieneko soldata Hego Euskal Herrian Madriletik inposatzen den gutxieneko soldata bada, eta gutxieneko soldata horrek ez dio erantzuten Euskal Herriaren errealitate sozioekonomikoari, eta beraz guk nahi duguna da eskumena hemengo realitate sozioekonomiko eta sindikalari lotuta gutxieneko soldata hemen erabakitzeko. Bai, egin zuzen, agendan markatutako egun batez baino 2 egunez hitz egin diguzu gaurkoan zuk. Iratxe, greba ziklo moduan ere kalifikatu ahalko genukeen zerbait. Antzeko begirada ere zabiltzate lanean zuek Ernain eta Ikaman. Zeintzuk dira zuek bi mugarri hauen artean, martxoaren 3aren eta martxoaren 17ko grebaren artean egiten dituzuen loturak? Eta nolabait ere zer eskaini nahi duzue ziklo honen bitartez ikasleriari edo gazteriari?
Bueno, hasteko greba zikloa bezala ulertzeko arrazoiak askotarikok die, baino batez ulertzen dugu bi mugarrik daukiela erdigunen langile burruka eta langile klaseen aldarrik, azken finen 1976ko testu inguru horren baitan, nun ustezko trantsizio bat ematena izan, Gasteizen sortu zan mugimendu horrek bai suposau zeiken austura demokratikokiko bultzada bat sortzea eta ulertzen dugu Espainiar estatuk hori baliau zola hau errotik mozteko saiakera bat itxeko. Hala ere, gaur-gaurko ziken duen irakurketan arabera, gaur egun askoz gehiogea eta geroz gehiogea 78ko erregimenakiko eta kapitalismokiko austura bat suposatzen duen alternatiba bat eraiki nahi deunak, eta hori guztie, Euskal Herrin posible dela erakusten duen faktoretako bat da martxoan 17ko greba orokorra izan. Ulertzen dugu sindikatukin duen ariketa honek erakusten dola lan bizita ikasbaldintza duinek bermatzeko proposamen batikia posible dela Euskal Herrie marko bezala hartuta. Eta hori da azkenen Euskal Herrin badaolako bestelako balio eta ideiez osatutako gizarte antolatu bat, eta horrek ezinbesten kokatzen gaitulako kasu honetan Espainiar estatukiko austura baten. Orduan, hau guztia ikusita, erronka bat bezala proposatzen dugu lehen aipautako ikasle aktibazio horrekin jarraitzea eta hori geroz eta gehiago auspotzea, eta guk bai nahi izan dugu bi mugarri hauen baitan eta greba ziklo honen baitan alik eta ikasleria kapazabalena iritsi eta alik eta ikasle gehien artikulauko ditun espazio batea iritsi. Eta hortako, lehen aipautako ikasle komitetan hainbat ekimen eta ekintza egiten gabiltz urtarrietik martxoan 17 biden, eta gero martxoan 17 bukauta ere jarraituko dugu aldarri hauen baitan antolatzen eta burukatzen. Bai, ni ados bota dienekin, ni ustez badago baieztapen bat bi mugarri edo bidata lotzen dituena badela, testu inguru gizarteko testu inguruen aurrean ez dagoela antolatzea eta borrokatzea, baino ez dugula langileok zein gazteo gure kasuan. Gure ustez, 76an oso testu inguru konkretu bat ematen zen, plano politikoan frankismoaren amairarekin eta trantsizioaren hasierarekin eta Euskal Herrian horren aurrean artikulatzen ari zen herri fronte esan dezakegu, herri erantzun oso batekin eta plano ekonomikoan nahi bada, kapitalismoaren fase berri baten hasieran, eta horrek berezkoak zituen bestelako zapalkuntza batzuen areagotzen. Eta testu inguru guzti horretan ematen dira martxoan 3ko gertakaria, bai aurretik plantatako greba guzti horiek eta zehatzean frankismoaren eta kapitalismoaren fase berri horren eta berezkoak zituen zapalkuntza guztien aurrean martxan eta borrokatzen zegoen herri oso baten aurkako eraso bezala irakurri baritugu eraildako bost langile horien kasua. Baina baita ere, eta lotzea dut apurra guk ikasturte hasierako dinamikaekin eta bar, guk erabat lotuta ulertzen ditugu bost langile hauen erailketak eta hilabete gutxi lehenago txikitata giren erailketak, zein beranduago etorriko zen beste meste, zein aurretik egondako beste meste. Hain zuzen, hor bazegoelako herri oso bat martxan, bazegoela alternatiba eta proiektu oso bat gorpuzten ari zena, inongo zapalkuntzari gabeko Euskal Herri aske bat helburu zuena, eta horren aurrean, eta horrek estatuarentzat, zein oligarkiarentzat suposatzen zuen mehatxu zuzenagatik, eman ziren gisa horretako hainbat gertakari. Eta gurera ekarrita eta zehazki martxoaren 17ko datarekin gure ustez badaude garai hartan ematen ziren antzeko elementu batzu. Bizi dugu kapitalismoaren fase neoliberalaren agorpen momentua, zeinetan krisiak areagotzen eta herri sektorean aurkako zapalkuntzak gare modu bortitzagoan antzematen ari ditugun, eta zantzu guztiek aditzera ematen dutenaren arabera aurrerantzean are basatiagoa, are gorrinagoa izan daiteke egoera, zeinetan zehazki gazteok
are zapalduago eta are prekarizatuago aurkitu gaitezken. Kontua da, horren aurrean, garaian bezala, baita ere Euskal Herrian gorpuzten dela eta martxan dagoela horren aurkako alternatiba oso bat, zeinek defendatzen duen Euskal Herrian badagoela aukera eta beharra bestelako eredu sozial eta ekonomiko bat martxan jartzeko herri sektoreak zentroa jarriko dituena eta herri sektoren mesedetan jardungo duena. Eta horren baitan badagoela Euskal Herrian funtsezkoa den elementu bat badela burujabetza dena eraldaketa guzti horiek bultzatzeko eta gauzatzeko ezinbesteko premisa dena. Orduan gure ustez 17koa data utz edo mugarri utze batetik bat baino bada Euskal Herrian dauden baldintza eta Euskal Herrian testuinguru nahasi eta egonkor guzti honen baitan bestelako jendarte bat eraikitzeko dauden aukeren isla eta guretzat ezinbestekoa da bertan gazteak moitzatu, bertan gazteak bai agente aktibo bihurtzea eta martxoaren 17 igarota egeren ere norabide eta premisa horien baitan borrokatzen jarraitzea bai. Ongi, pixkanaka bagoaz, Mainguruaren amaierara hurbiltzen. Hitz egin da burujabetzaz, hitz egin da burujabetzez, baita memoriaz eta borrokaz ere, hitz egin da baita ere herri erantzunez, aldarrikapenez eta langileen eskubidez, baina, kontzeptu nasketa guzti honen erdigunean, zein da, jarri nahiko zenuketen ideia, zein da agian euskal ikasleriari, gazteriari edo euskal jendarteari helarazi nahiko zenioketen ideia nagusia. Nik esango nuke alde batetik prekarietatea eta horren baitan lan baldintza prekarioak eta miseriazko soldatak ez direla nahitaezko kontu bat, inposatzen diguten eredu ekonomiko baten ondorio direla eta zentzu horretan mugarri hauek gurekin doazela. Gurekin doa martxoaren 3 oroitzea, azken finean, testuinguru horretan ikasle, gazte eta langile askok hartu zuten konpromisoa bestelako eredu baten alde borrokatzeko eta gerora konpromisoak berritzen joan direlako gaude gu hemen, eta beraz, martxoaren 3 oroitzeak gogorarazten digu konpromiso hori eta martxoaren 17 aukera paregabea da esateko hemen segitzen dugula eta borrokan segitzen dugula eta asko dugula irabazteko eta zentzu horretan ustut biak izan behar direla mugarri bat herri honek duen klase kontzientziarena eta klase elkartasunarena, izan behar direla mugarri bat aldarrikatzeko aberastasuna banatu behar dela eta bizitzak erdigunean jarri nahi ditugula, justizia sozialeskoa dela eta horren baitan ganorazko soldatak behar ditugula eta hori, balio behar du, bidaltzeko mezu bat, ez garela dagoenarekin konformatuko, edo inposatu nahi duguten horrekin konformatuko, eta patronalak zein gobernuak eta bereziki Espainiar estatuak inposatu nahi digutenaren gainetik hemen erabaki nahi dugula, zehazki hemen erabaki nahi dugula gutxieneko soldata eta 1.500 eurokoa izatea nahi dugula. Gure ustez badago funtsesko ideia bat, azken hilabetetan bastante errepikatu izan duguna dela, garaiak borroka askatzen duela. Azken fina, marraztutako testuinguru guzti honen baitan, lortuko baldin badugu alternatiba askatzaile eta bizigarri bat erdiestea hori ezinbestean borrokatik eta antolakuntzatik pasako da. Eta gure ustez, bai martxoaren 3 zein 17 horretarako zita izan barriak gerora egongo dira beste batzuk eta horretik on izan dira. Baina, uste dugu ez gaudela egoera batean zeinetan ez ditugun zukutu azken tantara arte izan ditzakegun aukera. Eta guretzat guzti horren baitan, funtsesko aldagaia bada burujabetzarena. Nekez lortuko dugu Euskal Herrian alternatiba hori ernaltza eta garai honetan ditugun erronka guzti horiei aurre egitea, ez baldin bada burujabetzako eta asko handiagoekin. Gainera egon badaudela Euskal Herrian, aipatu bezala, baldintza batzu burujabetza hori plano estrategikoenean eta plano eraldatzaienean proiektatu eta alternatiba horri bide emateko. Orduan guretzat bai bidata hauetan zein aurrerantzean hori da gure ustez zentroan jarri behar dugun aldagaietako bat.
Guk lehenengo alde batetik, bai uste dugu, gaur egun bizi ditugun individualizazio garai hauetan, ezinbesteko dela oroitzea gaur egun bermatzen zaizkigun eskubide asko lehengo belaunaldin burrukatatik datozela eta burruka horien ondorio besteik ez diela, eta horregatik uste dugu mai gainera beharrekoa dela, guk daukegula ardura bat bai ikasle zein gazte bezala ere bai, hauek mantentzea eta burruka berrik planteau eta hoiekin jarraipen bat ematea. Horregatik uste dugu ezinbesteko dela antolakuntzan apologia egitea eta baita ikasle antolakuntzana ere, batez gaur egun baita ere ikusten ari galako fasismon eta ultraeskuinen gorakada honen ondoriok pairatzen ari gala ezigunetan, izan irakasle fasisten adibideek eman dielako Euskal Herrin, baita gure ikaskideen gan geroz eta barneratugo eta geroz eta eguneratugo darelako ideia erreakzionario hauek, eta uste deulako gizarte justu eta berdintzalego baten aldeko burrukan jarraitu behar dela, burruka hori handitu behar dela, eta berriz ikasle antolakuntza ezinbesteko dela horretako, eta uste dugu martxoko bi mugarri hauek bide ematen diela antolakuntza horri eta burruka horri. Eta hori dei egiten deula, ikasle komitetan parte hartzea, baita gazte komitetan bai, eta bi egun hauetan mobilizatzea. Bueno, eta amaitzeko, eta agian guztion artean hau irekian, deialdi asko dira, metatu dituzuenak hiruron artean. Konta duzu ezkerreko gazte zein ikasle abertzalentzat, zein da martxoaren 3ko edo martxoaren 17ko plana? Martxoan 3 guk planteatzen dugu goizen goiz ikasle piketek egongo diela Gasteizen, eta horren ondoren mobilizazioa deitu dugu goizeko 12 elurretatik hasita, zeinetako Euskal Herriko txoko desberdinetatik autobusek antolatu ditugun ikastetxetatik, eta horren ondoren 12 ekitaldie katedral berrian ingo da. Bai, guk egingo dugu 12 lore eskaintza sume bat ulertuta jendea ikamaren mobilizazioan egon behar da, baina bine gertuena tartetxo bate horretarako, eta gero bereziki Ernairen izenean egingo duguna izango da Gazte Baskaria, ordu bietan auzolana pilotalekoan egingo duguna, duela tiketak salgai eta animatzen dugula jendea bertaratera, eta Baskari ostean egingo dugu olako ekitalditxo sume bat, auzolanan bertan, por bat egunari berai bestelako solemnitate bat ematerren bai. Bueno, labek urtero bezala ekitaldia egingo du, ekitaldi nazionala egingo du 10 Europa jauregian, eta gero bertatik 12 laurden gutxitan mobilizazioa egingo dugu. Egun horretan ere langileak eta ikasleak egoteko kalean, eta gero arratzaldean imaginatzen dut denok elkartuko garela, deituta dagoen herri mobilizazioan, lehenengo 5 lore eskaintza egingo dugu monolitoan, gainera garrantzi berezia emanez plaka eta monolitoa jarri zuten langilei, laiak aipatu du martxoaren 3ko memoria askotan saiatu dira ezabatzen, eta haiei esker dago bertan, orduan garrantzitsua 5 hori, eta gero 6:30 katedral berritik abiatuko da herri mobilizazio nagusia, eta leloak nahiko ondo laburtzen dugu gaur esan duguna, memoria, antolakuntza eta borroka. Así que arratzaldean 6:30 katedral berritik. Eta bosterritan, Saramagatik bai, gazte blokea ingo dugu, gerora baita ere mobilizazio orokorrera batzeko, eta obviamente bai, gazte eta ikaslei, eta bertaratu nahi duen guzti hori, dei egiten diogu bertan parte hartzera. Eta martxoaren 17ko? Martxoaren 17an greba orokorra, orduan lanik ez egin, lan guztiak desnormalizatu eta ez kontsumitu horrela premisa bezala. Gehiago sakontzarren, goizan goizetik piketeak egongo dira, joango dira zabaltzen deialdiak, bai poligonoetan, bai herrietan, eta gero eguerdian hiriburuetan eta Eibarren eta Tuteran mobilizazio nagusiak izango ditugu, eta arratzaldean herrietan ere mobilizazioak eta greba batzordetatik antolatzen den guztia. Orduan egun horretan mobilizatzeko deia, eta aurretik ere greba komiteetara batzeko deia, eta komertzioz komertzio, lantokiz lantoki egingo dugun lan horretara batzeko deia, azken finean greba orokorra arrakastatsua izan dadin.
Bai, eta guk hori, antolatu ditugu orain hainbat herritan gazte komiteak, orduan bertatik ari da apur bat antolatzen gazte eremuan egunan bertan zein eskaintza eta zein planteamendu egingo diren, baina bueno, oro har egon daitezken kontu puntua ez gain, asmoa bada planteamendu intergenerazionanetan eta orokorretan parte hartzea, hiriburuetako mobilizazioetan, gero arratsaldean egiten diren horietan eta oro har iratzek aipatu bezala, dei egiten diegu gazteei bertan parte hartzera, zein orain gaten dien aste hauetan dauden gazte komite guzti horietan parte hartzera. Guke antzeko, goizen ikastetxetan bai planteatuko ditugula piketek, martxoan irun bezala, eta gero bai hori ikasle komiteetan antolatzen jundien ekimenak eta hori dana, baina bai garrantzi eman sindikatuk antolautako mobilizazioi eta gero herritan arratsalden antolauko dien ekimenai eta hori ikasleen presentziei bermauko dula bertan, eta hoxe. Ondo, gehitzeko besterik ez daukazu, honekin emango diogu itxiera inguruari. Ikusi du gurea herri bizia dela eta 76ko martxo hartako borrokak gaurko borrokak direla eusko jendartearentzat. Ikusi dugu gurea ere memoria duen herria dela. Haienak dira kaletara aterako ditugun aldarrikapenak eta haienak gure egingo ditugun aldarrikapenak ere. Garaipenean aurkitzen baita omenaldirik onena. Beraz, eta besterik gabe, eskerrik asko zuri ikusle eta eskerrik asko zuei ere, Iratxe, Markel, Laia bertaratzeagatik eta zuen apustu eta hausnarketak gaurkoan gurekin partekatzeagatik. Orain hitzak bota ditugu mikrofonoetara, baina hemendik aurrera aktibaziora jauzi egitea tokatzen zaigu. Eta beraz, martxoaren 3 eta 17 kalean ikusiko dugu elkar.